Eta astelenero bezala kirol kontuak izanen ditugu mintzagai, anaitasunatik Pirinioetako zeharkaldia antolatu dute uda honetarako eta bertako bi antolatzailerekin egoteko aukera izanen dugu. Jon González eta Baserri, arratsaldean eta ongi etorriak Xaloa Telebistara. Arratsaldean. Bueno, konta eguzue pixka bat ja zenbagarren edizioa ospatzen duzue aurten, zeren ja urte xentea eramatzazue honekin, ez? Bai, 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 aurtengoa izango da 29. edizioa. Mm-hmm. Eta, bueno, ja, badira urte de xente. Urte de xente, bai, hau antolatzen. Eta, bueno, Baserri kontatuko digu nola zizien pixka bat. Mm-hmm. Bai. Bueno, bai, ni, bueno, urte 26 urte jarraian dara bat, hemen parte hartzen, mm-hmm. anaitasunako historio honetan, historio polita honetan, eta, ba, bai, hau, Norbait hasi zen, ba, lagunek egin zuten garai hartan Pirinioetako zeharkaldi bat, mm-hmm. beren kabuz, ba, beste jende asko egiten zuen bezala. Motxila hondiekin, txagoletxon lo eginez, beraia sukaldatuz, eta bueno, ba, dena apuntatuz, desnibelak eta horren dena eskuz egiten zen. Mm-hmm. Eta bueno, hor dikan, anaitasunako ba, mendiko arduradunari dokumentatu zioten, ba, igual hori pixka bat zabaltzea jendearekin egiteko. Orduan etzan, ohikoa zaletasun asko, beti bezala, orain bezala mendiera, baina mugitzeko leku desberdineta zaila zen, gara jaietan, laro gita zazpi garen urtean, ez. Orduan jende asko Kataluniara aste bat edo inguratzea, Euskal Herritik oso zaila zen. Eta, bueno, horrek gana zizan pixka eskaintza hori eginen, nola bait jendea autobusetan, bidaiatzeko, ezagutzeko, eta, bueno, izugarrizko arrakasta izan duzun Euskal Herri mailan. Pirinioak ezagutzen zien nola bait, baina beste askorentzat berria zen, eta pauso handi bat zen, eta hola jaio zen. Ba, aldatu da asko urteetan zer informazio guzti hori eta dena, baina orduan, bueno, ba, izugarrizko eskaintza eta edo norrek etzula, ba, lehenengoak ginen, izan du ginen, edo hola eskaintzen modu horretara jendentzat eta hola jaio zen, eta bueno, ba, bai euskaldunak eta bai beste Katalunia aldetik ere jende asko Euskal Herriako mendia, Euskal Pirinioa ezagutzea eta hola, zizan pixka bat mugimendu hori, eta, bueno, ba, Espainiako hainbat herrialdeetatik ere etortzen dira ere. Bai. Kanarietatik, Andaluzietik, Asturiasetik, Galizietik etorri izan du da, jendea asko baina lehenengo urte horietan mintzat. Eta hori, orain gaur egun aldatu da, edo oraindik ere etortzen da jendea beste lekutatik. Bai, etortzen da jendea. Hume, gehiengoak Euskal Herritik etortzen dira. Gero, bigarren herrialdea izango da Katalunia, baina gero Madrildarra, Valentziarra beti dago norbait. Mm-hmm. Bai. Oso ni. Ikusi duzu hori urte guzti hauetan agian aldatuz joan dela, claro, 29 edizio eta gainera aipatu duzu ez dela etenaldirik egon, ez? Yes. Urtera antolatu duzuela. Beraz, ikusi duzu hori aldaketak egondu direla. Bai. Bai. Zeran ibilbidean ez dira egon aldaketa handirik. Bueno, esan behin aldatu egin dugu eta paren bat, edo gozatxoren bat, baina zu pentsaila 87. urtean nolako gizartea geneukan, eta ez egin den horrengoa. Mm-hmm. Segurazki, trebezien ez dagoen hainbesteko aldaketari, baina ere egon dira bai. Zuharrean ikuste, bueno, nina baritu dugintzat, zuharri. Orduan, hasieran, ba, nolabait, oaingo funtzionamentzoa antzeko azaukan ez, batzuk menditik egunean zehar ibilaldia egin, gidari batzuk laguntzarekin edo gehiago zakiten personekin, eta betikan beraien maleta edo boltsa handiak beste arroparekin urrengo akampa lekura. Ba, kanpatzen zen, denda kanpainetan, eta bain egiten den bezala. Baina egun erosua piztu zen zen, hori aspaldi urte dan jade bekatu zen. Horrein ezin da. Zinezkoa da, inoen. Garai hartan ez zion Parke Nazional ordeza bakarra zion, baina bain pinoa dena
Nolabait, pixkat, parkeak edo gauza asko debekatua daude, nun akampatu, bueno... Hori, horretan eukidu, bai, gondela aldaketarik, ze... Hasierak urteak izan ziren dena, iaia dena akampatzeko, akampataz basatiak, ez? Baina gaur egun... Ez dizute duzten, ez zen lekuzan. Ez, ez, ez. Eskatu behar duzu baimenak eta askotan ez dizute ematen. Adibidez, Aragoian, debekat hori dago. Orduan, joan behar duzu kanpinetara, aterpetara... Nafarroan bai ematen dizkigute, akampatzeko baimenak, ez? Alde horretatik agian, igual ibilbideak eta... Ibilbidea baino gehiago etapak eda aldatu behar izan dituzue... Bai, horregatik. Moldatu. Neurriaretan, ez? Ba, eskenean kanpinean ondago. Beste baiaran, orduan moldatu behar zenun ibilbidea, beste baiaran ari dut. Hori asko nabalitu da, gorra egiten da, askotan orduan gara jartagoak oso polita zen. Ie, mendiguelde ibilaldi bat egin, baiara batea iritsi, lan roberrak edo gara jartako betikan joten zean antzauden, zelai bat, inorrez, erreka bat, nahikoa, ura, garbitzeko, zelaia, sukaldatzen zen, zen, sua piztu, bakaluean, boa, ederra. Horain, iaia egunero dutxa hartu aldugu, horain, kanpinetan, lehen, azte betean dagian, erreka bat zegoen, eta denak lurrean afaltzen, eserita lurrean, dena zen, bueno, lurrarekin kontaktuan. Eta respetuarekin, zeren, karo, gaur egun badakigu jendea, nola ibiltzen den, ez, batzutan, eta ez badituzun neurri horiek hartzen, bakoitzak egiten du azkena nahi duena, eta, ez? Eta jendeak aldaketa hori gaurki unean eskertzen da, ez, igual, eserita... Hoi batean. Da zaita, oh, ez dakit pixka bat gauza hori eskertzen da, eta hori ezin da imaginature. Gaurki unean jende asko dutxa dagoen galdetzen du. Gara jartan inorketzen galdetzen, erreka baldin bat zegoen, nahi guazan eta sobera. Beste... Beste txipat, ez? Eta informazioa, gaurki unean ja gehiago eskatzen dute, non gargatu mugikorra, non grabatzeko bateriak eta... Antenari daude... Orduan etxe honetan, zan inkomunikazioa, zerua, gure artean hitz egin, eta ondo pasa, mendian, ekean, eta... Eta hola, ez... Gaur egun zenbat jende animatzen da gutxi gora bera partartzera. Gero kontatuko eguztu, zehazkizu diren... Gutxi gora bera... Ba, bueno... Bai, 60, 80 pertsona artean animatzen dira parte hartzera. Oso ruta guztietan edo... Osa, bai, osotara, eh? Osotara, bai. Lehen agian 200 pertsona apuntatzen ziren. Baina... Baina orain, bueno, 60, 80 pertsona artean urtearen arabera... Eta hau nola antolatzen duzu, osa, pertsona bakoitzak erabakitzen du zer ruta egin, eta ez ez azte hor arduradun bat, edo nola... Bai, bueno, azte bagoitzarako behar da gutxien gidari bat, mendiko gidari bat, eta gero beko kanpalekoa prestatzeko eta furgonetan amateko, eta normalan dago beste pertsona bat, baina eskotan bi daude. Eta, bueno, jendearen arabera, zenbat pertsona dauden apuntatuta, daren arabera, gero banatzen dugu pizka lana, ez? Esagunetazen jende dagoen, behar da... Bai, eta arduan banatzen dugu gure artean lana. Piskako burua baita ere, segun 10 pertsonetik gora baldin badaude apuntatuta ibilaldi egiteko, agian bigidari, mendigidari. Garai batean hori mendigidari ezan borundatezkoa, baina guen ja guztio gaude formatuak edo titulatuak, eta hori ere eskatzen dute gaurko egunean olako ekintzetako, ez? Eta, bueno, pixka geho betikan, jonek esan duen bezala, ez? Dikoa beste persona bat edo bi, sukaldaritza, eta maleta, denda horiek prestatu, horrengo erosketak egin, horrengo afariak eta gozariak prestatzeko, eta lekuak, eta, bueno, hori da pixka bat movimendua eguneroko gainetik azaldu dute. Pirineetako zeharkaldi honetan, bueno, esan dira zuen sei... ruta ero eginen dituzuela, ez?
zeintzuk dira aurten prestatu dituzuena. Bueno, komentatu duzu asko-asko ez dela aldatu, baina nik aibiez ez ditut ezagutzen, beraz, azaltzen bali maituzue pixka bat, bari noi zasi, eta ze, zen badiren, nundik, nora. Bueno, aurtengo nobedade bat, izango da, ez gara laziko Banjulesetik. Banjules da, Mediterranean dagoen herri bat. Baizik eta hasiko gara ja, Uldeterren. Dela, eski estazio bat, Uldeter. Herri bat, eski estazio bat. Girona. Gironan. Ba, eta orduan hasiko gara hor. Orduan, azte betean, egingo dugu hortik, Andorrara. Andorratik, beste azte batean, egingo gara, Balde Aranera. Gero pasako gara ja Aragoira, Bielsaldera, beste azte batean, gero Kandantxura, eta gero, bueno, sartuko gara ja guk esagotzen dugun Pirineoan, ez, gehiago, Kandantxutik Azpegira eta Azpegitik Hondarribira. Hola, sei aztetan. Bai, aldiz, aurrek urtean, egin genuen Mediterraneoraino. Utzi genuen alde batean Hondarribikoa, gure kostaldekoa eta egin genuen bestea. Eta bai. Zein izaten da arrakasta gehien eukitzen duen ruta, normalean? Normalean erdikoak. Erdikoak. Bai, bai. Bai, azkenean Andorratik Kandantxura doazen azte horiek, daukate arrakastan diago. Ez da, azkenean mendi gara jena gaude, eta jendeari, pues... Bai, horrek motibatzen dira. Gustatzen zaila asko tontorrak egitea. Eta, bai, jendeari, bueno, pues, hiru erregen maila edo perdigero egitea, pues, ez da berdina. Bada, baino ez da. Hiru milakoa, galturan horre jende askori hori bain dikan eragina egiten dira. Bai. Guretzako altura badu bere eragina, bino bolita edo badaude mendi txikiagoak. Bai, bai, bai. Aurten, bueno, iaz, ingenun zergaldi berri bat, hiru miletako zergaldia, eta, bueno, horretan, esaten dugu, ea, kapazak garen, igotzeko, gaiur, hiru miletako gaiur bat, egunero. Eta... Sei egunetan. Eta arrakazta izugarri eukizuen. Urtean, eta aurten badirudi, ere, arrakazta izango duenik. Nahi, beti, elmuga geroz eta gogorragoa, geroz eta arrakazta gehiagoa. Ez da gogorragoa, baina, ja, zartzen dituzu gaiur batzuk, hiru miletakoak, eta ja, ba, bueno, motibatzen du. Badago jende bat hori nahi duena, oso oitua dagoena ja, eta bueno, pues, etapa luzeagoa, gogorragoa, baina badago baita ere beste jende asko nahi duena ibilbide normal bat egin, beloretxoa, be ordu mordoska, 6-7 ordu ibiltzen, oso pauso lasaian, baina eta azkenean 6 egun jarraian ibiltzen hori reto bat da beste jende askorentzat, eta ba, leheno gehiago nabaritzen zen nik uste beste gailurra handi horiek eta hola, badagoain ere talde bat, baina beste asko nahi dute disfrutatu beste hori egin ez horren. Hortxe gara bera, zenbat kilometroko distantzak egiten dira? Bueno, azte batean, laragoi kilometro gutxi gara bera egiten ditugu. Esango dira, mairu kilometro, media bat egin da, batzutan etapa oso luzeak dira, baina ez dira desnibel handikoak, eta beste batzuk desnibel handia dukate, eta gero zabalera distantzian ez dira hain duzea, baina gogorragoa dira. Ezkemendian hori kilometroen neurri joi ez da erresa, gehiago da desnibelak edo mila bat metro desnibela gora eta bera egitea egun edo Pirineo herri aldean edo hor kilometro igual ez dira inazteatzen, igual esaten duzu ama bost kilometro eta batek esaten du, hori ez dut zer, baina mila berreun metro igotza, mila berreun jaitxiera eta bideak, bueno, argiak ez dakit, ez da oso bide argirik ikan igual, hori gogorra da, orduan, konzeptu horiek kilometronak eta desnibela gordutegia. Eta nola antolatzen duzu eguna? Hore, batu zuen 6-7 ordu egoten zaretela... Ibiltzen. Ez mendian. Mendian pasatzen dugu egun osoa, ia. Ba, gutxi gara bera, ba, egunero, goizikoz, 7 erriten, ateraten gara mendira, batzuetan 8 edo pizkalen nago, baina, bueno. Bai, gutxi gara bera hartik. Bai, bai, ez natzen gara, gozari prest daukagu normalean, gozaldu, prestatu, bota jarri, eta martxa. Orduan, bueno, pasatzen dugu egun osoa, eramaten dugu 11etako bat,
Eta, bueno, gero beti dago gaurrato bat, gaiurrak ez bat dituzu egin nahi, pues, aukera dago pues, lepoan geratzea edo laku batean geratzea, pues, baino bat hartzen, sista bat hartzen. Eta gero, gutxi gora bera, pues, arratxeleko lauetatik seietara, pues, iristen gara kanpelekuera, eta paren arabera. Eta hor, bueno, bai, hor bat ditugu edari freskoak beti, jartzen ditugu edari freskoak, pues, jartzen dugu dutxa edo garbitu edo bakoitza. Hori behar duena. Moldatzen da. Nahi duena. Nusaketak, ezagit. Nusaket, bai. Itz egin, eta gero afaria, pues, goizeko arratxaleko saspitarritan edo afaria izaten da normalean. Eta gero berriro oera goiz. Oera goiz, egunean berriz. Negatuta zaude eta berriin. Kontatzen diogu zer datorren horrego egunean, ze etapa mota, edo ze desnibela, edo ze inguru edo pasako gean, eta bueno, pixkat, historia beraile ja jarpin dezatela edo nola bai. Zer posible duten topatu edo ze terreno mota edo, bueno. Zer behar da horrelako zerkaldi bat egiteko? Oso prestatuta egon behar zara, ohitua egon behar zara mendian ibiltzera? Fisikoki ohitura behar da mendian ibiltzen, terreno desberdinetan, bueno, arrokako terrenotan, zilorrak daude leku askotan, baina baita ere zenbaitan elur zatiak edo neberoak edo baita ere gure zaten ditu. Ohitura ba, eta ordu desente ohitura, bueno, ba, nahiz da motxila txikiekin edo bintzat, eta diela sei egun jarraian edo batez ere hori, ez ohitura jende asko dauka, baina igual aste bukara bat, claro. Diegun, eta etxera, eta klaro, hor dia sei egun, eta geho, ba, bazkaltze gore da, bueno, ondo jaten da oso ondo eta hori, baina eta lotako dendetan, bere Islandiakin, Lozakoakin, ez da bere koltsoia edo bere egunerokoa. Orduan moldak eta hori, baina azkenean orokorrean jendea pozik joaten da edo ba, beste garai batzuk bizituzune persona horrek pixka gogoratzen dio, ni txikitan gaztetan egin nuen, ospai. Bueno, bai, azkenean zeharkaldaren kontua, badago menditasunaren gauza bat, baina ere badago txipa aldaketa bat. Eta aldatzen da izugarria. Izugarria aldatzen da txipa, eh? Bihurtuko ere pixkat batzuntzat reto, ez? Bai. Baina asko... Bendeak inori bizitzea, jo, eh? Bai, asko bakarrik doaz. Claro. Eta, ba, derrigorrez egon, hasi behar zara komunikatzen besteekin. Eta, bai, agian... Ez dago telebiztari, bueno, bai, eskenean... Badago, bino, bueno, ba, beste... Bai, beste modu batera bizitzara. Bai. Azkenan, bo, sortatzen da gito bat oso ona. Oso sanoa, naturala, ez da lehen da biziko gunean, ez, agian autobusean, igande arratsalde horretan, badituz lagunik orain di, agian esango ez, egiten duen hemen, ez tebete. Urrengo gunean, ja, ez dago besterik, eta... Bat besteari laguntzeko, eta baina hori asko nabaitzen da. Holako egoera zalantzagarri horietan, ba, eta, bueno, ba, venga, ni badauka, ni astu zaitezak izan, ba, utziko izunik, eta venga, bihar moldatzen gara, eta, ba, ber, beste... Ba, esortzen den elkartasun hori, ez? Bai. Baina fisikoki nola bai, ja, persona egon behar du, prestatua, nahiko ondo, ordu pilioiek egiten eta desnibela horien. Hori... Garrantzitsua da, ez? Hori garbi ustea. Ba, eta gero hizkuntza, eta ez ari gero euskaldun asko gaude, bine behar galdunak nire berrez, eta, bueno, frantzioko aldean sartzen magia, ba, frantzisa ez ere, saiatzen gero modlatzen, hori zara, oso ongi. Datei begira, bueno, hemen ikusten dudanagatik uztai eta abuztu artean, ez? Arituko zarete. Bai, beti bai. Beti udaran. San Ferminetan hasi, ez? Uztaiaren 10ean eta abuztuaren 21ean bukatuko duzu. Hori da. Beraz, bai. Ez, aldiz arretik baitugu beste bi txango prestatuak, beste bi trabesi, laburragoak, errazagoak. Iago zirela ustadiaren hasieran, San Fermina baino leheno. Eta, bueno, pentsatu genuen, ba, agian batzuk nahi dutela pixkat prestatu trabezia, eta maten dago aukera ere trabezioiekin ba, prestatzeko. Prestatzeko ja gorputza, ez? Eh? Lau egune joak edo... Eta, suabeagoa dira. Aterpe, formatu ezberdina da.
pixka zabaltzeko baita ere atal hori, ez? Pinako zehazkaldi osoan, esan berrien, ba, beste inguru, hor barruan, beste inguru batzutan, halako buelta batzuk edo borobilantzeko zehar ibilaldi batzuk egitea, lagun egunetakoa, gutxiagoa, desnibel gutxiago, pin, eta, bueno, bentsat, errexago, edo... Ez behar bina, ez? Eta, bueno, hau da, azken urteetan, ba, pixka, beste zeharkaldi honei buruz, betiko zeharkaldi honei buruz, ba, beste zerbait atal zabaltzea edo nolabait. Eta, bueno, badiruri, ba, harrera honea eukidula gure... Eta biak izanen dira hori aipatu duzu San Ferminen aurretik. Bai, ustailaren bian hasi eta bostera. Diki bostera dago, bat horre midi duzo, mendi famatu bada Hueskaldean, Frantziko partean dago mugatik oso bertu eta horren itzulia edo nolabait. Dago edo nekoa, gero daude ordeza beste bat. Baitare, ba, bitik anbostera, berde fetxa desberdinak dia, bineo inguru desberdinetan kokatuak nolabait. Eta, gero dago abuztuan beste bat, bine mal edo Frantzia bertentean dagoen beste hiru miliako famatu baten inguruan, baitare hola, laku batzutatik, eta, bueno, ibilbide oso politak egin. Saiatzen gara, trabesi labur horiek izatea ezberdina. Izatea, ba, betikoa, Monteperdiari bueltan ban, edo bilatzen dugu gauza originalak izatea. Eta, bueno, uste dugu trabesi txiki hauek direla neko originala, direla normalan egiten direna. Gaur duenean antolatzen dien asko dia, hola mendi famatuan edo Aneto, edo Monteperdido, hoi diela garaienak edo altuenak, eta horien buelta betikoa. Buelta da, baino beste batian, saiatu beha bintzatzen. Gainera, igual urruntzen balin bazarete lekoietatik ere, dakite, pentsatutagian udan eta egonen dela masifikatuago, ez, jendez, eta... Bai, badaude leku batzu Pirineoan oso masifikatuago, gari, Monteperdi, osea, Gorizeko aterpea Monteperdi norde esan, masifikatuta da. Benazkaldea, Anetore bai... Ose inguru batien pasatzen gala horre, parke nazionalak eta hola... Arroz de fok, ibilbide egiten den ingurutik pasatzen gara eta horre nabaritzen da. Baina gero urruten zera leku horietatik eta... Egon zaitzezke bakarri. Bai, esan behin ikusten duzu batzuk, baina gutxi. Hori ere aldatu. Hende asko bine gu pasa oitean gaizkin batetik anedo eta momentu hortan nire posibilo zutu batu, baina ja pasatzea eta... Hori ere aldatuko zen, ez? Hogeita mar urte hauetan, ba igual hori, hasieran... hasi zinetenean agian etzen inorrere ibiliko eta gaur egunez bai elkartu zarela asko zare jende gehiagorekin alde horretatik ere ezberdina ez izanen dela. Nabaritzen da asko, orduan asko zare jende gutxiago eta inguru batzutan ez genuen inor topatzen eta harrituta galditzen zian bertako baiaretako hartzaiak eta zuego, mendian, eta ez zuten ulertzen ere. Eta orain, bueno, ikutu duzu jende asko, mendia iten, edo beste gidari taldeak eta bertako ingurukoak daude eskaintzen, atzerriko jende asko dago, datu da, izugarri, zabalduina. Bueno, bukatzeko nun eman behar da izena, ze lekutan dago aukera, gara ez gabiltza ez, horrein eta apuntatzeko. Ia bete oso daukagu apuntatzeko. Oso ni. Eta apuntatzen da Anaitasuna kirolkartean, esan behar dago ekintzau Anaitasuna gantolatzen duela. Eta, bueno, egin daiteke e-mailen bitartez, anaitasuna@anaitasuna.com, hori da e-maila. Edo telefonoz. Baina, bueno, bai, bertara joan da ere. Edo badago web horri alde bat, latravesialpirineo.com, eta horri hartzen duz gauzak behar diren, trabesi guztiak, datak, eta, bueno, informazio gehigarria. Oso, mi ba interesatuena informatuko da. Bai, animatu nahi dugu, nahi duen guztia, pixkate, horako momentu bizitzea,
Nahiko giro euskalduna daukagu baita ere, horrek ez esan nahi beste gezter kanpon utzi, baina pixkat ezagutu, bai mendia, ibilaldia, eta baita ere ba, loreak edo hor mendiaren inguruan lakuak, historiak, hainbat histori daude. Ja, ezagutzen dituzu ez. Ba, bueno, dakiguna edo geologia edo saiatzen dira baita ere alduguna azkenean dena gozatzen du kontu guztia, eta bueno, osongi. Ba, animatzea jendeari. Osongi, ba, mila esker, Xalea Telebistan izateagatik, eta gonbidatuta zaudete, zuen zeharkaldi hau ere kontatzera, nahi ba, zuenean. Eskerrik asko zuei. Mila esker. Eskerrik asko eta berriz ere nahi zuten arte. Osongi. Mila esker. Eta zui ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, arratsaldeona pasa eta bihar arte. Uharten Zubiarte kalea 13an Zubiarte Euskaltegia 2000 urtetik euskalduntze lanetan 15 urteko lanaren bermea Nafarroko euskaltegi publiko bakarra maila guztiak 0tik egaraino klaseak goizetan eguerditan arratsaletan bilatu tartetxo bat euskeran trebatzeko informa zaite 9848-06-0091 telefonoan 2016-2017 ikasturtea. Matrikula epea zabalik maiatzaren 23tik aintzinera maiak A1, A2, B1, B2, C1 eta EGA titulua. Akreditazio frogak ekainaren 7an idatzizkoa, ekainaren 8an ahozkoa. Erratzun kanpin baztan oporretan deskansatzeko eta ongi pasatzeko 4 izarretako kanpina. Ingurune zoragarrian eta lasaian. Hondarribi eta Donibane loitzuneko hondartzetatik 3 ordu laurden eskasera, baztan kanpina. 100 metro kuadroko 150 parzel esiak eta itzalarekin argindarra eta ura zornitutakoak. Heldu eta umentzako bi igerileku, jolastoki, ostatu, jatetxe, supermerkatu, padel pista, squash, petaka eta pinpon. Mediku zerbitzu 150 metrotara erratzu herrian bertan. Erratzun baztango bihotzean baztan kanpina.